erdoilaren tristeziarekin. Umorea mota eta kolore anitzekoa izan daiteke. Hala ere, beltz kolorea hartzen du erietxean larri zauritutako pertsonaia batez ari garenean. Bere lehen eleberrian, Goizalde Landabaso bilbotarrak umorea eta ironia eman dizkio protagonistari arma gisa beldurrak uxatzeko. Zer garrantzia du Goizalde zure bizitzan umoreak eta zeure literaturan? Bueno, nik uste dut bizitzan ezinbestekoa dela umorea erlatibizatzeko bizitza bera eta irensgarria egiteko dena. Ze uste dute egunero oso bizitza gogorra bizi dugula. Egunero esatera joan naiz, baina egia esan bizitza da berez gogorra, ez? Eta bizitzaren lastasun horietan bilatu behar dira bestelako gauzak, ez? Poza, alaitasuna, ez dakit arnasguneak ematen digutenak, eta nik uste dut umorea horietako bat dela. Kazetari lana egiten duzu Goizalde Radio Euskadin, Agasela Luz saioan orain, asteburuetako goizetan. Argipitin bat jartzen duzue egunerokoan, ezta? Bai, behintzat saiatzen gara, oso ordu txikiak dira eta jenteak behar du indarra eguna hasteko, ez? Batzuk mendira doazelako, badagoelako jentea lanean ari dena, badagoelako jentea ezin duen alorik egin, eta nik uste dut beraientzako egiten dugula argia, edo agian beraiek dira gure argia, ez? Seguruen hori da bigarrena gehiago. Ezagunak dira Berriako irakurleentzat La Repetit zeure zutabeak, zeure kezkei bidea egiteko lekua da? Bai, nik uste dut baietz. Azkenean, olako jarraikortasun bat eskatzen dizu zutabe bat astero egiteak, eta aldi berean ariketa bat da zure pentsamenduak ordenatzeko eta zure kezkak ere ordenatzeko eta egitura bat emateko. Eta nik eskertzen diet Berriakoei ematen diaten aukeragatik, ze uste dut badela txoko bat, oso barruan sentitzen dudana eta oso onuragarria dena niretzako behintzat, barruan ditudan kezka horiek azalerazteko, ez? Egunkarietako azalei erreparatzen diezu, eta garai batean baita argazkiei ere, literaturarekin lotura dute? Bueno, literaturarekin denak du lotura, ez? Dena da literarioa eta dena da literaturarako bazka, ez? Azala gustatzen zaizkit, konstrukziotik asko dutelako, ez? Eta hor ikusten delako hedabide horren asmoa zein den, eta semiotik aldetik eta oso interesgarria da. Eta, batzuk ikaragarri onak izaten direlako adierazteko munduaren zerbait edo nahi duten, nabarmendu nahi duten albiste bat, zelan egiten duten, ez dakit, uste dut Libe Gazionekoak zoragarriak dira, de New Yorkekoak harrigarriak dira, eta gero eta azal hobeagoak egiten dira. Eta gero literatura gaia egia esan dena da, ez? Eta hor agertzen diren albiste guztietatik atara daiteke poema bat, novela bat, ipuin bat eta saiakera bat, noski. Konta iguzu, nor batuko den hemendik gutxira solasaldira? Etorreko da Txami Rodríguez, bera idazlea eta kazetaria da, Los Últimos Románticos idatzi du eta izugarrizko arrakasta izan du, gainera pelikula bihurtuko da. Eta bera gonbidatu dut, batez ere, laguna garelako aspaldian, eta berak irakurri zuelako lehenengoz, Krakobia. Krakobia oraindik ere andamioetan zegoenean, eta ilusia egiten dit. Zure arropa poltsa honetan batu. Alergiarik, pilularik, kalenturarik, minik, zorabiorik, aztoramendurik, jakin behar nukeen zerbait? Nori deitzea nahi duzu? Izan zintzo, bai? Goizalde lehen eleberria duzu, Krakobia izeneko hau, bertan umorea darabilzu, mikatzatik baino garratzatik duela esango nuke. Bai, izan ere niri umorea horrela gustatzen zait, ez? Irribarrerik ateratzen ez duena, edo barruan ateratzen duena irribarrea, ez? Iruditzen zait asko interesgarriagoa dela, eta
ni ere gehiago betetzen nago horrelako umoreak. Gainera iruditzen zait, bizitzaren garraztasunei eta mikastasunei aurre egiteko ezin aproposagoa dela, ez? Bada oka egitea bezala, ez? Bizitzari eta errealitateari oka egiteko modu bat, ez? Eta gustatzen zait. Lehen pertsonan dago idatzita, emakumezkoa da protagonista, kazetaria, idazlea, zeu bezala, badu zurekin loturarik? Bai, noski, badu lotura, ba naiz ni eta ez naiz ni, ez? Nik uste dut dela ni bigarren aukera bat izango balu bezala, ez? Hau da, askotan, edo noizean behin, jendeak esaten dizu, atzera egin ahal izango bazenu, orain dakizun guztiarekin zer egingo zenuke. Ba, horrelako zerbait da, baina protagonistak ez daki zer gertatuko zaion, baina bai bere jainkosak badaki zer gertatuko zaion, ez? Eta da, horrela, errealitatea edo orduan gertatu zena bihurritzeko batetik eta eraldatzeko bestetik, ez? Gero azkenean, bada, beste uniberso batean egotea bezalako zerbait, ez? Esaten dute, bada hortik multibersoen teoria, ez? Esaten duena gu existitzen garela uniberso guztietan, baina ez garela gure antzeko edo fizikoki gure moduko persona bat dela, baina beste egoera batzuetan, ez? Nik uste dut horrelako zerbait dela protagonista hau eta bion arteko lotura. Berak gutxiago daki eta ausartagoa da, eta nik 10 urte behar izan ditut berak pasatuko duen guzti hori irensteko. Hori da seguruen aldea eta berdintasuna, ez? Zauri larri batek eraman du protagonista ospitalera eta horrek sendatzeko behar duen botika sufrikarioa da, baina botika behar bezain beste behar du txistea kontatu. Bai, nik uste dut ez dela gauza arrautz bat, ez? Horrelako ospital bat ez leku bat da, baina aldi berean bada etxe bizitza bat han daudenentzat eta lantegi bat han dauden beste batzuentzat, ez? Eta lanabesa nolabait esateko hain da gordina eta hain da garratza, nolabaiteko eramalea behar duela hori dena irensteko eta aurrera egiteko bizi duzun horrekin, ez? Eta nik uste dut txisteak alde horretatik badirela elementu bat oso garrantzitsuak novela honetan, irensgarriago egiteko kontatzen dena, ez? Eta bestetik protagonistak eta han daudenek bizitzen dutena, beste era batera bizitzeko, ez? Agian distantzia batekin bizitzeko, erlatibizazio batekin bizitzeko ere bai. Orduen bidez, adierazi dituzu hasierako txatalen izenburuak eta hoiei jarraituta jakingo dugu nola sentitzen den pertsonaia eta irakurleak ere berarekin batera jabetuko da egoeraz eta galduta egotearen sentimentua partekatu dezakete. Bai, nik uste dut nire asmoa hori zen hasieratik, ez? Ezerosotasun eta deskolokatze hori islatzea horren bidez, ez? Orduen bidez islatzen da, oso arina da, eta amaiera ere gauza bera da, ez? Bi denbora bezala daude, hasiera eta amaierakoa eta gero erdikoa. Eta hasiera horretan nahi nuen askorik ez esan gertatzen zena, protagonistari ara sartzen denean, ez daki oso ondo zer gertatu zaion, non dagoen, zertarako, nortzuk dira bere inguruan dauden persona horiek, eta berak sentitzen duen nora ez hori, sentiarazi nahi nuen horrela. Eta, nik uste dut neurri batean lortu dudala denbora horiek markatzen, ez? Eta, olako erritmo bizia ezarriz, hor gertatzen denari. Egia da baita ere, atzeko partean, kontrazalan badagoela pista bat, norbaitek nahiago badu pistaren bidez jarraitu, egin dezakela, baina nik beti gomendatzen dut, liburu bat hastea holan Virginia, ez? Ia zer kontatzera di joan, eta alde horretatik uste du sentsazio hori areagotu egiten dela horrela eginik. Protagonistak bizi duen edo duen zauriari edo zuloari Stephen Hawking izena jarri diozu, distantziatik begiratu ahal izateko? Bai, eta aldi berean ere urkoago bihurtzeko, ez? Zauri bat edo Stephen Hawking deitzea diferentea da, ez? Zure parte bat bihurtzen duzu. Azkenean, gure bizitzan pasatzen zaizkigun gauza txarrak batez ere, errefusatzeko joera handia daukagu,
eta gureak ez balira bezala, ez? Eta nik uste dut kontrara egin behar dela, ez? Hau da, onartu zureak ere badirela, eta uste dut izen bat emanez, egokia dela. Eta protagonista honek erabaki hori hartzen du. Batetik, Stephen Hawkingek zulo beltzak aztertzen eman zuelako bizitza luzea, eta ia gehiena, eta bestetik, badagoelako Stephen Hawkingen ganako nolabaiteko miresmena, ez? Eta, bada modu bat ere barre egiteko, eta ze hor ere badago umore bat, ez? Zure zulo beltzari izen bat jartzen diozunean, eta Stephen Hawking denean, badauka puntu beltz bat, nolabait esateko, eta, aldi berean ere, onarpen bat ere bada, ez? Onarpena zure buruaren onarpen bat ere bada, zure buru imperfektuaren onarpen bat. Kaixo, Iñaki naiz, eta eleberri grafiko batekin ator. Hauxe da. Las casitas de hojalata, edo latorrizko etxetxoak. Bere egilea da Josemi Benitez, eta argitaletxea da El Gallo de Oro. Historia kokatzen da aurreko mendean, hain zuzen, 50ko hamarkadan. Egilearen, familia migratzailearen benetako historia da. Haiek Jaén probintziatik etorri ziren eta Bilbora erabakitu zuten etortzea. Garai hartan, gogoratu behar da, milioika eta milioika pertsonak etorri ziren Bilbora, eta etxebizitza edukitzeko aukera bakarra zen gauez txabolak eraikitzea. Bilboko inguruko mendietan egiten ziren horrelako txabolak. Josemi kontatzen du familiako istorioa, eta historia hasi zen egun batean amarekin hitz egiten, hasi zen marrazki bat egiten, eta Josemi geratu zen historia horrekin. Egunen batean zerbait egin beharko dut familiari buruz. Eta hemendik daukagu azken bertsioa, eta interesgarria da, datu historikoz beteta dago historia hau, eta kazetaritzako kutsu fin bat dauka ere bai. Unkigarria beraz, eta gomendagarria da, benetan. Mina zitzegin ordez, protagonistak pairatzen duen min erraldoiaz mintzao zara, eta esaten duzu momentu batean minak pentsamendu oro ezabatu egiten duela. Bai, nik uste dut protagonista honek ez duela itxaroten hainbesteko mina, eta egia da minaren erdian, minean bakarrik pentsa dezakezula, eta min hori zelan usatu dela hasierako pentsamendua edo alegina, ez? Eta berak ulertzen du minaren minaz, beste modu batera tratatu behar duela mina, ez? Eta beste modu batera begiratu behar duela irensgarriagoa izateko eta hainbesteko min ez emateko. Eta horregatik hasten da, kantatzen, bere burua despistatzen, izan ere mina zerebroaren baitan dago, ez? Eta agian, eta dena okupatzen du. Min egiten duenean zerbaitek dena okupatzen dizu, ez dakit. Buruko min bat dugunean ez dugu beste zertan pentsatzen, bakarrik buruko min horretan, ez? Eta orduan, berak erabiltzen dituen estrategiak dira despiste estrategiak, ez? Kantatzen hasiko naiz, ia zerebroa despistatzen man, eta kantuan jartzen ote duen bere atentzio guztia eta mina xamurtzen doan, ez? Badaudelako momentu batzuk oso gordinak liburuan, eta protagonista hauek pairatzen du eta sufritzen du izugarri garbiketa batzuk daudenean, zauriaren garbiketak, ez? Eta horiek dira behar bada bere momenturik okerrenak leku honetan, ez? Eta uste dute denborarekin ikasten duela, teknika batzuk garatu egiten ditu, hori eramangarriago egiteko, baina hala ere minaren presentzia hor dago, ez? Mina egia esan gure bizitzan dagoen gauza bat da, eta oso gurea dena, ez? Gure gorputzarekin daukana zerikusia, eta beti bizitza pasatzen dugu minari izkin egiten, ez? Pastillak hartzen ditugu mina kentzeko. Buruko mina daukozu pastilla, baina ez dira benetan aztertzen gure baitan gorputzak zer duen min hori pairatzeko, ez? Hau da, lokartu egiten da, baina ez da berarekin nolabaiteko solasaldia izaten. Eta uste dut honetan,
badagoela protagonistaren aldetik alegin bat minarekin solas egiteko eta nolabaiteko paktu batera ailegatzeko, ez? Zu izan zaitez xamurragoa eta ni ere izango naiz xamurragoa ere bai. Baina horrek eragiten diona da bere bizitza nolabait esan da izoztuta bezala ustea, hain dagoelako ospitaleko giro horretan murgilduta. Bai, egia da. Bere bizitza izoztuta dago, bera sartu dalako ez leku batean, bera sartu dutelako denbora existitzen ez den toki batean, eta hor dena izozten da, kanpokoen begiradetatik dena izozten da. Ze denbora bat dago bisitak edo bisitek ekartzen dutena, agian telebistak ezartzen duena, baina hori dena desagertzen denean, hau da, gure realidadean dauden denborak desagertzen direnean, gelditzen zara zure realidadearekin. Eta realidadea da, lehen zena edo normalean izaten dena ez dela momentu horretan. Orain beste persona bada, edo persona bera beste egoera batean. Eta egin behar duena da, egoera horretan aurrera egin, ez? Hori da, personaje honek momentu batean erabakitzen du aurrera egingo duela. Eta aurrera egite horrek esan nahi du, aztu egin behar duela dena. Egia da, leihotik kanpora errealidade bat dagoela, eta bizitza hori dagoela, baina berari dagokiona momentu honetan da, eta nik uste dut ospitale baten barruan dagoen jenteari gertatzen zaio, ez? Bere burua zaindu behar du, bere burua osatu behar du, eta horretarako aztu behar du, hau da, metaforarik ederrena da, zu heltzen zarenean horrelako leku batera, biluztu egiten zaituzte, eta janzten dizute olako oial urdin nazkagarri bat, eta horrekin zoaz, eta horrekin pasatzen duzu hor barruan zauden denbora. Beraz, hori da biziko duzunaren metafora bat, ez? Hemen beste persona bat zara. Hemen zara gaixo bat, zainduko zaituztena, eta aurrera egin beharko duzuna, zure aldetik ere zerbait jartzen. Eta horrek esan nahi du, izoztu egin behar duzula zure mundua, zure ordura arteko mundua, berriro ere itzultzeko mundu horretara, ez? Hau da, pause antzeko bat egiten da bizitzan. 10 urte aurreragoko gertakizun bada jaso dezuna eleberrian, baina idatzi oso azkar edo denbora laburrean egin duzu, kontatzeko beharra zenuelako edo literaturarako aitzakia eman dizulako? Bueno, gauza bien gaitik, ez? Nik behar dut nire liseriketa egin eta horretarako behar dut denbora, ze uste dut denboraren distantzia barik historia hau ezin izango nuela kontatu. Eta denboraren distantziak utzi dit, hori, ez? Umorea erabili ahal izatea eta atakalarrietan jarri harren personajea, beti umore puntu horrekin beste gauza bat eta desdramatizatu historia hau. Eta gero harin idatzi nuen, harin idatzi nuen denbora fizikoan harin idatzi nuelako eta erabili nituelako nire oporraldi bat idazteko eta oso argi nuelako zer egin nahi nuen. Egia da, komplikatuena izan dela niretzako zelan amaitu liburu hau, eta zer egin amaitzeko, baina nik uste dut gutxi gora bera arkitektura guztia pentsatuta nuela. Gero, oso argi neukan poesia ez zela izango, oso argi neukan ibilbide luzeagoko edo erritmo luzeagoko kontakizun egin behar nuela kontatzeko eta sentiarazi nahi nuena. Eta lehorretatik hasieran ipuinak ziren, baina gero bilakatu zen nuela, jabetu nintzelako, ipuinek euren artean bazutela loturarik eta azkenean, novela bat zela, ez? Baina, sakralizatu barik novela, ez? Nahi dut, nik uste dut oso zilegiak direla beste generoak eta izan ere, uste dut, beste genero batzuk interesgarriagoak eta aberasgarriagoak direla novela baino. Nik kantatu eta dantza egiten du Mendiak, Irene Solarena. Asko gustatu zitzaidan eta harritu ninduen kapitulu bakoitza pertsonaia baten ikuspegitik kontatzen duelako eta pertsonak ere ez diren pertsonaien gandik kontatzen ditulako gauzak, ez? Adibidez, lehenengo kapitulua tximista batek kontatzen dizu, beste bat onjo batek, eta interesgarria iruditu zitzaidan hola kontatzea historia bat. Fikzio zientzia liburu bat, aipatuko nuke nik Snow Crash,
Holan gazteleratu zen, Neil Stephensonen novela da, 1992koa, eta honek daukan thriller ona izateaz gainera, da lehena aipatzen 3D mundu virtualak eta avatarraren kontzeptu berri hori, zera mundu virtual batean daukasun beste ni hori, avatar izena ematean aitzindaria da. Euskal literaturari buruz ari garela, Jose Angel Irigarairen denboraren mugan izeneko aipatuko dut. Duela 10 bat urte edo, Pamielarekin argitaratutako ipuin bilduma bada, ipuinak ez dakit, halako idazki batzuk oso bereziak, eta Jose Angelek denok dakigunez, edo ezagun denez gero, sekulako maila daukan pertsona da, idazten, hizkuntzaren alorrean, eta oso originala, eta oso arkabe pasatu zen liburu bat, zoritxarrez. Bi begiaiek argia eman didate, sekulako argia. Eta ez niri soilik, geltokia, hiria, mundua, aroa, hortzia ere argituak izan dira goiz gris eta hitz hartan, instant batez. Txani gonbidatu duzu saiora, idazle, kazetari eta lankideak zarete. Bai, Txani gonbidatu dut, horregatik eta baita ere Krakobia irakurri zuen lehenengo persona izan zelako, oraindik ere Krakobia kasi andamioekin zegoenean, ez? Eta iruditu zitzaidan, beti behar duzu personaren bat esateko, ondo ari naiz, bide honean nago, eta Txani izan zen persona hori. Horregatik gonbidatu dut. Gainera gara guzti hori eta lagunak ere, elkar ezagutzen dugu orain dela 20 urte bat. Bai, pilo bat urte, bai. Irratian ezagutu ginen, eta irratian jarraitzen dugu. Irratian eta irratitik kanpo ere, bai. Asko gustatu zitzaidan zure izkritua irakurtzea. Zaila da, iritzia emoteaz, eta ni gainera uste dut, egia esan behar dela, une horretan, ez da argitaratu baino lehen, baina asko gustatu zitzaidan ariketa, eta ikustea horrela. Tripetan, ez? Bai, era objetibo batean. Nola jaso zenuen bere iritzia? Nik orokorrean nahiko ondo jasotzen ditut kritikak, esan nahi dute, ia dena metitzen dut. Normalean, zure lagun bati edo konfiantzazko persona bati bidaltzen diozunean zerbait, da benetan jakin nahi duzulako zer dagoen, zer falta duen, zer dagoen ondo, zer dagoen txarto, eta bestela ez diozu inori ematen esateko, oso ondo dago. Eta, egin zizkidan olako zehaztapen batzuk eta zuzenketa batzuk eta aintzat hartu nituen, ez? Irutzen zait, berak badakila asko literaturaz eta liburua irakurri zuenean, hola, modu, kasi forense baten moduan irakurtzea liburu bat, oso ondo dago, nire ere gustatzen zait, ez? Gainera, askatasun guztia ematen dizutenean, egiteko nahi duzuna. Nahi duzuna esan nahi dut, benetan zerbait ikusten moduzu ez dagoela ondo edo, ezaidazu eta beste begirada bat botako diot. Segia da, eta zuri ere pasatuko zaizu, momentu batean, ez dakizu zer idazten ari zaren, galdu egin zara eta perspektiba guztia galduta daukazu, ez? Bai, ez duzu ikusten distantzia zure burua eta idatzita dagoen arteko distantzia hori galtzen da, ez dugu ikusten hain ondo zer esaten ari garen hain zuzenean ere. Eta horretarako oso baliogarria da beste pertsona baten iritzia. Berriro, jakiteko zertan ari garen. Gehien azpimarratu duan liburua Don Quijote Mantxako da. Hauxe da liburua, euskeraz, Don Pedro Berrondok euskeratuta. Eta, muinagatik bai, baina baita ere idazteko moduagatik. Beti gustatu izan zait Pedro Berrondok nola euskeratu zuen lan hau, eta askotan begiratu dio lan honi eta askotan azpimarratu dut. Erdiaztuta dagoen liburua nire ustez Auspoa saileko asko, odanak. Hau bereziki aipatuko nuke Aztia Usnari, Atainorena,
Salvador Zapirain Atañorena, eta, bueno, Atañok liburu morroxka bat dauzka idatzita, eta hau bereziki gomendatuko nuke, histori bada, amerikano bat dator Hondarribira dirututa, bueno, Hondarribira iritsi nahi du, Baionara heltzen da, baina gero Baionatik Hondarribira ez da heltzen, batek zerbait egiten dio bidean, dirua kentzen dio, eta hor, azti bat, belartzain bat, emakume bat, ibiliko da pixkat detektibe lanak egiten, eta, bueno, azkenean zerbait aterako dute. Eta Atañoren libururik ezagunena hau da, Txantxangorri kantaria, eta liburu hau oso ederra da, euskera batua jarri dute, aurten Pello-Osnalek, eta hitzaurre eder badakar Juan Mari Irigoyenena. Eta benetan, bai hitzaurrea eta bai noski lana, oso gomendagarria dira. Txantxangorri kantaria oso atsegina da irakurtzeko. Neri beti gustatu izan zen. Liburu gogaman barri bat niretzako hau da, Hain gutun luzea. Mariama Senegaldarrak idatzitakoa, euskeraz Jokin Otagik emana, eta oso liburu ezaguna nolabait esan atera zuenean, Frantzian eta nazioartean, eta euskeraz ere badaukaguna. Eta hau ere, desente azpimarratu daitekena. Gauza polita asko dauzka, emakume batek beste bati egiten dion karta bada, umetako lagun bati, eta bere bizitzan gorabehera denak edo asko kontatzen dizkio. Eta orduan, karta luze hortan ia liburu osoa dago. Karta hori da emakume horren bizitza, eta benetan atsegina eta interesgarria. Eta lehen aldiz irakurri zenuen horretatik gerora den liburu honetara, zer da nabarmenduko zenukeena? Bigarren aldian irakurri dut kazetari gizan, eta beste era batean. Eta zenbait aldaketa nabaritu ditut, baina orokorrean ez dira inbeste izan. Orduan, inpresio atzekoa izan da. Nik uste dute pasatu nionean, gogoratzen naiz, eta hau kontatuko dugu, azkenengo txistea, beste txiste bat zen, eta aldatu nuen berak esan zialako, txiste honek ez du funtzionatzen, txiste hau ez da ulertzen. Nik ez nuen ulertzen. Bueno, eta inork ez zuen ulertzen, gero, nik aldatuko nuke azkenengo txistea ez da ulertzen. Eta zinuntzen nik ere galdeketak egiten, egin dituen leku askotan kontatu egiten nuen txistea, eta jendeak ez zuen ulertzen, eta azaldu behar nuen txistea. Eta txiste bat azaltzen duzunean, graziaren erdia galtzen du, baina gainera graziarik egiten ez badu, era bat galtzen du. Eta jendeak esaten zuen, bale. Eta gainera liburua izteko. Oso garrantzitsua zen txiste hori, ona izan behar zen. Gero, lasaitu ninduan jakiteak beste pertsonei ere ez zutela ulertzen, eta ni pentsatzen nuen agian da nire arazoa. Baina, horrelako gauza txikiak, Bai, hori goratzen dut, eta, txiste aldatu nuen. Niri asko gustatu zitzaidan begirada. Liburua duen begirada orokorra eta umorea, eta nik uste du Goizalderen begirada oso originala da berez. Eta hori islatzen da novela honetan, hori asko gustatu zitzaidan. Nabaritu duzu bere eskarmentua poesian liburura ekarri duenik? Nik uste baiet, pixka bat, ez da gehiegi izan, zetaren novelak liriko egia direnean, niri behintzat ez zaizkidaten bereziki gustatzen, baina badauka kutsu batzuk esaldiak eta konparazioak, eta zeo zer badauka. Bai, azkenean nik gehien irakurtzen dudana poesia da, eta gehien ez dut esango disfrutatzen dudana, egia da beste liburu hon bat beti disfrutatzen dela, baina, kasualidadea eta lanagatik ere bai, niri tokatzen zait poesia, eta pompa zen, eta orduan, hori da irakurtzen dudana normalean, eta azkenean beti ies egiten dizu joera horrek, normala da. Kuriosoa da, poesia kronika bat idazteko. Azkenean, ospitalatze baten historia, hau da, kronika bat. Bai. Eta kronikatan normalean ez da azaltzen poesia, baina liburu honetan aldiz, bai, eta hori ere polita da. Bai. Poesia dena da, ez? Poesia bizitza da.
Dena ez dakit nik izango dena. Goizalde, aukera auki zenuen Txaniren Los últimos románticos eleberri sariduna irakurtzeko? Bai, irakurri nuen eta asko gozatu nuen, ze iruditzen zait, oso liburu borobila dela, hasieratik amaierara, historia zoragarria da. Agian tituluak engainatu egiten du, ematen du maitasun historio, bueno, eta berez bada maitasun historio bat, baina beste gauza batzu kontatzen dira, ez? Ematen du gauza larroxa izango dena, eta nik uste dut nahiko marroia dela, ez? Bai. Eta, bueno, nire gogotsu nago pelikula ikusteko. Los últimos románticos pelikula izango da, zuzendaria zein da? Zein izango da? David Pérez Añudo, hane pelikula zuzendu zuena. Bai. Eta nik gogoa daukat ikusteko, ze beti esaten da liburua hobeagoa zen. Pelikula batetik ateratzen zarenean normalean esaten da, liburua hobea da. Baina, bueno, gogoa daukat ikusteko zelan isladatu duten personaje guztiak, ez? Oli! Zeran zauzi, esperet oso ondo goti, lehenik eta ben, apa, ni Pablo Espitarte dianaz. Eta gaur, imiotena da, booktuber. Baina ez booktuber duan, ez, maitasunezko booktuber. Eta zer da maitasunezko booktuber? Bueno, nik ekartetzen liburu zer da maitasuna? Delako. Miren agurmeabak idatziteku da, eta asko guztau jaten liburu bat. Benetan, niri egiz izan da ez dira guztien asko irakurri. Atzen nire buruak, ez dira nire. Eta, bueno, asko guztau jataz, kontetan hau, bi pertsona dozela, bi gazte dozela euren artien maiten dute, baina ez dutzi bat abestia izan. Eta barduen kontetan hau, partatetik neskiak eta ez dartetik mutilek. Izartzen duz poemak eta du oso ondo. Bueno, pertsonaiek esatu moduen dien neskat eta mutil bat, eta neskie berez egitzen da, mutilek oran egitzuta, eta mutil misterrekiz. Eta, bueno, konten dago bere euren bizitzan gertatzen dien, gauziek edo momentuek, bizen perspektibatek. Eta, bueno, liburun amaieran, zozen gertetan da. Eta, bueno, nik ez dut esango, orduen, gure bozue jakin zer gertatzen den liburuen amaieran bakizue. Irakur, zer da maitasune, miren agur mehabena. Bueno, jende, agur, atzo handi bat eta bakizue. Haupa maitasuna! Goizalde, lerro artean egiak aurkitu daitezke, baita zuzenean ere, modu inkontziente batean aurkitu alduzu egiaren bat Krakobia idaztean. Bueno, nik uste dut, ez nuela isladatu nahi, gero oso isladatuta gelditu den beldurra, ez? Eta ezan nire intentzioa isladatzea, bueno, beldur hori ere sentitzen dela, ez? Eta batez ere heriotzari beldurra, ez? Baina uste dut lerro artean joan egin zaidala. Hori eta bakardadearen sentsazio hori ere joan egin zaidala. Nik uste dut azkenean idazten zabiltzanean helburu batekin egiten duzu, eta ies egiten dizute, kontatu nahi ez dituzun gauzak, baina azkenean amaitzen duzuna kontatzen, ez? Eta zutaz gehiegi esaten duten gauza horiek. Eta nik uste dut hor bai gelditu dela islatuta. Nikole Atxikaiende, Sabino Aranaren alarguna kartzelatua, ondasunez gabetua eta baztertua izan zen. Edorta Jimenezek ahanzturarik atera du beraren bizitza. Heriotza, bizitza eta memoria, iragana eta oraina, zerua eta sua. Eguneroko bizitzarekin egindako piezek osatzen dute Edoi Etxarteren 3. poema liburua. Ipuin honen protagonistari berriz, ez zaizkio letrak gustatzen, baina beraiekin adiskidetuko da antzerki eta txotxongiloen bidez. Krakobia liburuak beste amaiera bat izan behar zuen, eta beste txiste bat amaitzeko. Inork ez zuen ulertu txistea, eta askotan esplikatu behar izan nuen, eta hortaz erabaki nuen kentzea. Baina hemen kontatuko dut txistea, iazuk harrabatzen duzun. Bueno, badoaz, persona bi kaletik, ama-alaba bat, eta alabak esaten dio amari. Ama, kontatuko dizut txiste bat. Badoaz estatu batu harbi, eta elkarri agurtu egiten diote. Badakizu zer esaten dioten agurtzeko? Eta amak esaten du, zelan esaten diote? Namaste.
horra maitzan da txistea.